Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri. Gipuzkoako 5 alderdi ariko dira batzar nagusietarako lehian datozen foru hauteskundeetan. Eta horien programak gertuagotik ezagutzeko asmoz, zerrendaburuak elkarrizketatuko ditugu gaur hasi eta egu bakoitzera bitartean. PPko ordezkaria izango da, set honetatik igarotzen lehena, baina Juan Carlos Cano aldungai nagusia ez da euskal hiztuna eta Juana Bengoetxea alderdikidea bertaratu da bere izenean. Bilbotarra jaiotzez, hamarkada daramatza Gipuzkoan politika gintzan. Irungo udaleko zinegotzia da 1989 urtetik. Historian lizentziaduna Dallasko Unibertsitatean 75 urte betea ditu, baina burubelarri jarraitzen du politika gintzan. Batetik Eusko Legebiltzarreko parlamentaria da eta bestetik Alderdi Popularreko Euskadiko zuzendaritza batzorreko kidea da. Kaixo, Juana, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, batzarkide bakarra izan duzue aurtengo legaldi honetan, ez dakit nola baloratzen duzun, 4 urte hauen nola baloratzen dituzuen? Bueno, oso zaila da politika egitea bat bakarrek izatian, hori egia da. Baina Juan Carlos Cano nik uste dut lana izugarria egin duela eta gauden nahiko ruak beurekin, nahiko ruak, bai. Zer azpimarratuko zenuke? Bueno, berak denunziatu du akats gure ustez izugarriak hemen batzorde nagusietan izan direla. Eta baita ere proposamenak egin du, baina aldegu hitz egin ez dakit garraioak, aldegu egin politika sozialaz, aldegu egin baita azpiegituraz, aldegu egin bereziki fiskalitateaz, eta gune horretan lan izugarria egin du Juan Carlos Canok, geure ustez, eta gaude oso kontien berarekin. Maiatzaren hautasirako esperantza agertu du berak, aurten batzarkide gehiago lortzeko edo... Noski. Alare, markatu, Espainiko gortetarako hauteskundeetan emaitzak askarrak izan ditu Alderdi Popularrak, ez dakit, ikusten dezute posible emaitzak hobetzea? Mira, nik uste dut politikan zuk esan behar dezula da fidantza hiritarretan. Hori da nire ustez nagusiena. Gauz asko pasadire, baina gogoratu behar dugu, momento askoz txarragotan izan gerala. Eta hor izan gea eta izango gera ere. Orduan, ez dela momento maravilloso bat, noski ezin daukatu. Baina momentu askoz txarragoak izan ginen, eta hor segituko gea eta hiritarren boluntadia da. Guk nahi dugu da hiritarrei ondo azaltzeko gure proposamenak zein den eta nola uste dugu Gipuzkoa ibili behar dela. Eta gero hiritarrek esango dute. Cano oso kritiko agertu da Alderdi Popularreko Pablo Casadok izan duen estrategiarekin, eskuin muturrarekin lehiatu izan dalako, eta berak Canok aldarrikatu du Gipuzkoako Alderdi Popularrak zentro eskuineko izaera duela eta nortasun propioa. Bai, noski. Mira, nik esaten dut beti, Espainiako gauza divertigarriena da, que cada uno es de su padre y de su madre. Eta hori da divertigarriena. Orduan, Gipuzkoan gure nortasun propioa dugu, hori, ezin ukatua da. Eta geure ustez importantena da nola Casadok reflexio bat egin du, berak ez du ukatu gauz batzuk ez dire ondo eginak. Egin du reflexioa eta noski zentroa da gure posizioa. Eta hor izan behar gea. Eta, guk hemen Euskadin inork ezin du esan gezurrak esaten dugula, inork erez. Eta Canok ez dare, esaten dugu egia, nola gu sentitzen
dugu gauz batetan. Eta berak esan du, beurek sentitzen zena. Eta gure ustez hori ondo dago. Hau ez da sekta bat. Hau da alderdi bat. Eta bakoitza bere iritziarekin eta herrialde bakoitza bere nortasun propioarekin. Eta hori da esaten dizuet, gauza divertigarriena, bestela oso aburrido izango dela. Eta horregatik hori da bizia eta horrela ibiltzen gehan. Bakoitzak bere nortasuna duela, azpimarratu duzu behin eta berriz, eta Euskal Autonomia Erkidegora etorrita, Gipuzkoaren defentsa egiteko beharra ikusten duzue. Bai, noski zeren eta geure ustez, bai Bizkaia eta bai Araba, Eusko Jaurlaritzak tratatu du Gipuzkoa baina askoz hobeto. Eta hori ezin da ukatu. Aldezu behitu inbertsioak, aldezu behitu fiskalitatea, zeren eta gu egiten dugun aportazioa, kontutan hartzen badezu, bai gunea, bai hiritarrei zenbakia, ez hori frogatzen da gu aportatzen dugu behar genuen baina askoz gehiago. Eta hori ezin da, Geure partidoen jarrera beti izan da, lei de aportaziones aldatu behar dela. Zuk badakizu nola ora, oain gutxi gora bera, 160 joaten dela, 70, euro joaten direla Eusko Jaurlaritzara, eta gero diputazioak hartzen dute 115, eta beste 15 joaten da udaletara. Pero, claro, hori portzentaietan zuka aldezu egin, oso ondo dago. Ez dago ondo, zeren eta ikusi behar da nola 15 hori Bizkaian da diru askoz gehiago Gipuzkoan baizik. Zeren eta Bizkaian ez dakit, baina 1.200.000 izango gara gutxi gora bera biztanle, eta hemen gea bakarrikan 700.000. Eta, klaro, konpentsazio bat egin behar da. Tira, Juana, fiskalitateari buruz ari zara hizketan eta berehala helduko diegu gai zehatzei, baina aurrera egin baino lehen eta pixka bat kanpainan entzundakoen harira eta Alderdi Popularraren barruan kokatze aldera, banderak eta sektarismoa alde batera utzi asmo dituen beste bide bat dela zuena diozue. Bai, hemen denok kabitu behar dire, denok. Zok badakizu nola izan da gure, nola esaten dezu pasado, gure iragana, bai, eskerrik asko. Zuk badakizu nola izan da gure iragana, eta gu gea lehenak eta interesatuenak hori agur esateko. Guk nahi dugu pertsona normalak izatia. Eta orduan, hemen denok kabitu behar dire. Eta nik uste dut gure egunero politikan hori aldezu konprobatu. Bai, hemen denok kabitu behar dire. Parkatu, guk egiten dugu askoz anistasunari buruz, eta diversitatea, eta bat, eta bete ematen dula pentsatzen ari gerala etorkinetan. Ez, hemen Euskadin barruan badago anistasun asko, eta diversitate asko, eta denok errespetatu behar dugu. Eta programan zentratuta, zein dira ardatz nagusiak Gipuzkoarako zuen? Bueno, pentsatu behar dugu, azpiegiturak dire oso importantiak. Zergatik, zerente Gipuzkoa da,
hitz hau ez dakit, enbudo, nola esaten da enbudo euskaraz? Bai. Enbutua, hori izen oso erraza. Gipuzkoa da enbutu bat, zergatik, zeren eta hemendik pasatzen dire, ez bakarrikan Euskadiko trafikoak, adibidez, ari naiz errepidetan hitz egiten. Ez bakarrikan Gipuzkoan trafikoa, baina baita Espainiako trafikoa, baita Portugaleko trafikoa, baita Afrikan iparretik etorritakoa trafikoa ere, enbutu bezala. Eta nola ni Irundarra naiz, zan nahi dut, parte estuena da Irun. Eta baita ere, Europaren trafikoak gure artean pasatzen da. Horregatikan, errepideak dire oso kapitulo importante eta nagusia. Eta zer proposatzen duzu errepideetarako? Zer proposatzen dugu? Leno, egin behar dugu Gipuzkoaren trafikotara beure errepide propioak. Esan nahi dut, Gipuzkoa da Lau Baiara. Lau Baiara nahiko inkomunitatuak eskerrik asko direla. Bidasoa Baiara, Urumea, Urumea ez Urumea da kosta, Deba Baiara, Urola Baiara, eta falta da bat, el Urola, el Deba, Bidasoa, eta zair gehiago. Barkatu? Donosti aldea? Bueno, kostan aldean, bai. Eta nahiko inkomunitatuak gea. Adibidez, zuk eskatzen, zu galdetzen badiozu norbaiti. Nondik zatoz, non goazea, esatuntete, ni oinatikoa, ni azpeitiakoa. Oso gutxik esango dizue, ni Gipuzkoarra naiz. Zeren eta bailarak izan dire nahiko inkomunikatuak. Inkomunikazio horrekin lan egin behar dugu eta utzitu. Ez bakarrikan errepideak, Errepideen bitartez konponduko litzatekeela iruditzen zaizu eta arazo hori? trenez. Guk oain dela, ez dakit, berrogeita mar urte gutxi gora bera, izan genuen nahiko trenbide sareak lan egiten dutenak, eta denok ari dire baztertzen. Baina geure komunikazioa Gipuzkoan barru izan behar gera. Eta gero, beste errepideak trafiko nazional, trafiko internazional, trafiko interkontinental zerbitzen direnak, ondo. Gipuzkoara etorrita, Joana, trenbide sare baten falta, sumatzen duzu orduan, errepide gehiagoren beharrik bai? Pues agian bigarren klasetakoak bai. Esan nahi dut, ez autobia edo autopista, baina Gipuzkoa egiteko beren hortasun ondo finkatua ezagutzen behar dugu elkar. Eta ezke zuk alto urola edo bajo urola, eda debakoa, eda bidasotarra basean, ez gea ondo komunikatzen elkar. Eta autobide berrietan bidesariak jartzearen aldekoak zarete? Barkatu? Autobide berrietan, esate baterako deskargako mendatean egin dena azken horretan, bidesariak ipintzearen aldekoak zarete? Pues nik uste dut baiet. Zigurez nago, estudiatu behar dut hori, baina esango dizu beti egia. Beti batean, bai, baina lajana esazu pizkat estudiatu. Garraio eta azpigituraz gain, zuen programako beste ardatzik? Pues mira, badakizu nola, badegu, nik beti pentsatzen dut, Gipuzkoan ide izugarriak degula, baina ezer bukatu dugu, ezer. Eta diputatu nagusia bakarrak bere plan izugarria egiten du. Adibidez, gogoratzen duzu Gipuzkoarenaz, Gipuzkoa 2020, egiten dute programa edo plan izugarria. Eta gero ez dugu ezer egiten, adibidez. Nazioarteko garrai zentrua. Zenbat urte ari gara hortaz hitz egiten.
Leno izan behar zen Astigarragan. Gero bi zati partitu eta zati bat Astigarragan eta beste bat nik uste dut Oiartzun. Eta segitzen dugu, eta ezer konkretua dugu. Pasaiako portua. Zenbat urte ari gera hitz egiten hortaz. Eta dugu zerbait konkreto hartzeko eskutan, ez dugu. Eta ze proposatzen du Alderdi Popularrak? Bueno, hori izan behar dire lehentasunak. Hori esan nahi dut, lehen egunetikan behar dugu lana horrekin eta mandatu edo legislatura bukatu baino leno ondo enkaminatua izan behar da. Ikusi behar dugu zerbait. Ez bakarrikan itzegin, eta egingo dugu hori, gero egingo dugu bizati, gero... Ai, mesedez, Gipuzkoarrak direla nekatuak. Demografia arazoa, Joana. Kanoke azpimarra ipini du, gai horretan, arazo horretan, bere iritziz, ez da legealdi bakarrean konpontzeko gaia, baina uste du, azken 4 urte hauetan ez zaiola arazoari heldu, eta galdutako legealdia izan dela zentzu horretan. Pues, panoskin nire alderdikide da, eta ni nago ados berarekin, baina ez dire bakarrikan, ez da bakarrikan iritzi bat. Hartu behar dugu promesak, hartu behar dugu proiektuak, hartu behar dugu inbertzioak. Zeinbat dire bukatuak, zeinbat dire... Zer proposatzen duzu zuek, zer uste duzu egin beharko litzatekeela eta nola egin beharko litzatekeela? Bueno, horri buelta emateko. Bai, bueno, aldatu behar dugu, sentitzen dut, baina aldatu behar dugu gobernua. Horrelako gobernuak ja demostratu egin du bere inkapazitatea hori egiteko. Eta gero, denok elkar egin behar dugu indarrak elkartu eta direkzion berdina joan. Dirua ez asko, baina badegu. Hor dago Eusko Jaurlaritzak geurestez zorran dago Gipuzkoakin. Eta direkzio berdinean joan. Pixka bat Juan Carlos Kanok esandakoetatik tiratuz, berriz ere Gipuzkoak inmigranteak hartzearen alde hitz egin du berak, baina zehaztu du konpromisoak eskatu beharko litzaizkiekeela bai atzerritik datozenei eta baita bertako erakundei ere. Kanpotik datozenei integratzeko konpromisoa eskatu beharko litzaiekela eta erakundeei aldiz laguntzak ez ematea karitate moduan. Mira, ni nago ados, noski nire alderdikide denez, baina esango dizuet zergatik. Vamos a ver. Ona, etorri behar dena, printzipioz ongi etorria. Zenta, gu populazio gehiago behar dugu baita. Baina, badago minimo bat, normalki aldegu esan giza eskubideak direla, denok adostu behar dugula. Hemengoak baita kanpotik etorritakoak. Esan nahi dut, emakume bezala, norbaitek etortzen baden, eta pentsatzen baduen edo tratatzen baduen emakumeak bigarren klaseko personak izan bezala, sentitzen dut. Ez daukaten ere ustez leku bat gure artean. Eta orduan, minimori errespetatu behar da. Eta banoski badago lekua dibertsitatarako eta aniztasunatarako edo gauza asko gehiago. Baina minimori errespetatu behar da. Eta esango dizut, ni nago nahiko sensibilizatua emakumeen gaiekin. Kontuz. Eta gero beste gauza bat, klaro, beurek etorrik dire eta plan bat behar dute.
Ni ez dakizuk badakizuen, baina ni hezkuntzan arloan, nago parlamentuan, eta hori da Partido Popularrek eskatzen du behin eta berriz. Egiteko planak, edozein jendia, baina baita etorritakoak, ondo formatzeko lan bat egiteko eta bere bizia gure artean egiteko. Fiskalitatea aipatu dugu lehen, ez dakit Alderdi Popularrak ze asmo duen, zergak igo behar dira, jetxi behar dira? No, ez dire behar igo. No, hori ez. Zeren eta nik uste dut frogatua dela. Behin eta berriz, hiritarrek dirua gehiago dutenian, ekonomia asko sobeto joaten dela. Eta esan behar da, geure zergak, nahiko zergat, tasak eta impuestok, nahiko altuak badire. Orduan, degun dirua elkartua, badegu nahikoa segitzeko. Eta orduan, ezin dugu igo zergak. Turismoare importantea da, Gipuzkoarentzat. Bai, baina dakizu zer turismoa ezin da izan konzentratu Donostian eta Zarautzen eta beste hiri txikiak hor itsasaldian. Ezin da. Mira, kontatuko dizuet anekdota bat. Ni Borja Sémperrekin eta Juan Carlosekin nik uste dut fan den udan, gelditu naiz hitz egiteko Donostian eta hor terraza batian itsasoan parian. Zen manifestapen bezala, jendia. Nengoen, porque jendia pasazen, pero zen manifestapen bezalakoa. Eske hori ezin da, jendiak ezin du disfrutatu gure gauzaz, eta hemen jendia sentitzen du pixkat paralizatua. Ni horrela sentitu. Eta zein da horren irtenbidea edo alternatiba? Pues mira, irtenbidea da Gipuzkoa osoa ireki turismora. Nik gogoratzen nau nola Foru Aldundiak zegoen oso arrua zeren eta Gipuzkoan 160 espazioak ziren basoak. Pues hori da ondasun izugarria irekitzeko turismotara. Nola erakarri herritarrak Arrasatera edo Azkoitira edo? Bueno, badakizu, turismoa normalki da publizitaten gauzak. Osea, Foru Aldundiak egiten duen esfuertzua publizitatean, doblatu eta triplikatu egin behar dugu. Jendiak ondo ezagutzeko degun altxorrak Gipuzkoan barruan. Adibidez, Oñate. Oñate unibertsitatea. Zenbat jendia badaki Oñatian bazegon unibertsitate bat, nik uste dut 16 siglo? Hori, oso gutxi, baina geure artean ere. Tolosan zen Gipuzkoan kapitala, eta hor zegoen artxibo. Ez dakit, esan nazu, Azpeitia eta Azkoitia badire etxe oso politiak dire parientes mayoresko konstrukziones. Jauregiak edo. Bai, jauregiak. Zeinek daki hori, baina ez bakarrikan. Hori guztiak ezagutarazteko beharra ikusten duzu beraz. Aurrera egin behar dugu, Juana. Aipatu duzu lehen emakumeen gaiekin oso sentsibilizatuta zaudela, zer uste duzu egin beharko lukeela Gipuzkoako Aldundiak berdintasunari dagokionean, genero berdintasunari dagokionean? Bueno, a ber, esan behar da baita, administrazio bakoitzak bere kompetentziak dutela. Orduan, nik uste dut egin behar duen lehena da esaldia, ejemplo. Bere kontratazioen politikoan, bere soldataren politikoan. Hori
lehena. Eta gero, berak dauka bienestar sozial, edo ez dakit, nola esango nizuke, kompetentzia. Eta hor, lan asko ahaldu egin. Adibidez, Foru Aldundiak dauka pisos para mujeres maltratadas, nola esango da hori euskaraz. Bai, tratu txarrak jasandako emakumeentzako etxe bizitzak. Zergatik udalak izan behar dute ere. Udalek izan behar dute ere. Hori da Foru Aldundien kompetentzia. Orduan esfuerzos askoz gehiago behar du horrekin. Eta baita sensibilitate kanpainekin, baina kolektibo zailarekin, esango dut zailarekin. Oso, adituek esaten dute desazelerazio garaian sartzear gaudela edo, epe ertain, motx ertainera ikusten duzue arrisku hori? Pues mira, nik ez dakit, porque esango dizut, ekonomia esaten dute zientzia dela. Baina bere konklusioak dire beti txanda pasatuz. Txanda pasatuz, denok azaldu behar dugu eta ondo egiten dugu zer pasaden. Baina baino leheno, inorrek ere ez. Ez dakit nola joango dire gauza, baina nik uste dut ezin dugu obsesionatu horiekin. Bada lan asko egiteko, bada diru nahikoa egiteko, eta bueno, txanda pasatuz esango digute zer pasaden. Baina orain bertan inork ezin du esan zer pasatuko da. Erraustegia joana udazkenerako martxan egotea, nahi du Aldundiak, zuek ere bai? Bai. Eta zer gertatzen da, oraindik ere indartsu jarraitzen duten kontrako ahotsekin? Bueno, nik uste dut hori da desinformazioa. Zeren eta esango dizuet benetan. Gaurko kontrolekin, nire ustez eta benetan sinisten dut, ez da arriskutsua. Ez dagola. Baina badago desinformazioa eta badago baita jende pila bat, jende grupo bat, pasadena asko sobeto dagola. Eta hori ez da egia, geure amak, geure amoniak, denok errezuten bere sukaldetan basurak. Eta hor zen, aizera eta bar. Ezke oain egiten dugu da askoz garbiagoak. Eta nik uste dut zoriontzu behar dugu gure esfuertzua, denen esfuertzua. Eta ez pentsatu atxoko gauzak oain gaur baina asko sobeto zirelak. Oso no. Bueno, Juana, eta bukatzeko gora reala eta gora neskak esango dugu? Bueno, hori, banoski. Izan da benetan un orgullo, bai. Tira, Juana Bengoetxea, eskerrik asko benetan gure gonbidapena onartu izanagatik. Eskerrik asko zuei. Elkarrekin Podemoseko Gipuzkoako zerrendaburua, Maria Valiente, izango da gure hurrengo gonbidatua. Bihar izango da hori, toki eta ordu berean. Ordura arte ondo izan.